putzua eta pendulua. Impia tortorum longo sicturba furore sanguini sinocui, non satiata, aluit. Sospitenunt patria, fractonunt funeris antro, mors ubidira fuit vita salusque patent. Arrunt gaizkiturik nengoen, hil beharrean gaizkiturik agonia luze hartan. Eta azkenean askatu nindutenean, eta esertzen utzi, zentzumenek kalde egiten zidatela sentitu nuen. Epaia heriotzazko epai beldurgarria, belarrietara heldu zitzaizkidan hitzetan azkena izan zen. Ondoren, ametsezko xuxurlo zehazgabe batean murgildua zirudien inkisiziokoen ahotsen soinuak. Iraultzaren ideia ekarri zidan xuxurlo hark gorora, agian errota gurpil baten durundiarekin lotzen zelako nire fantasian. Aldi labur batez bakarrik ordea. Ez bainuen gero besterik entzun. Alabaina, puska batez, ikusi egin nuen. Nolako gehiegikeria izugarrizkoa zordea. Arropa beltzez jantzitako epaileen ezpainak ikusi nituen. Zuriak iruditu zitzaizkidan hitzok marrazten ari naizen horri hau baino zuriago, eta irrigarri izateraino sendotasunaren adierazpenaren intentsitateaz. Erabaki aldaezinarenaz. Giza torturaren mesprezio zinezkoarenaz. Ikusi nuen neure patua izango zen dekretua ezpain haietatik ari zela oraindik jaulkitzen. Ikusi nituen mintzaera hilgarriaz bihurritzen. Ikusi nituen neure izenaren silabak taxutzen. Eta, ez baitzen ondoren beste soinurik etorri, dardar egin nuen. Ikusi nuen, orobat, izumen zorozko istant batzuez, gelako hormak estaltzen zituzten oihal beltzen astindu txitleun eta ia igarri ezinezkoa. Eta mahaiaren gainean zeuden 7 kandela luzeetara joan zitzaizkidan orduan begiak. Lehen begiratuan karitatearen ikur iruditu zitzaizkidan, salbatuko ninduten aingeru lerden zuriak. Baina gero, tupustean, goitinai beldurgarriena gaineratu zitzaion nire gogoari, eta gorputzeko zuntzoro sentitu nuen ikara egiten bateria galbanikozko ari bat ukitu banu bezala, aingeruen formak mamu zentzugabeak bihurtzen ziren artean, sugarrezko buruekin, eta ikusi nuen haiengandik ez zitzaidala laguntzarik etorriko. Eta orduan ia oharkabean bururatu zitzaidan, musikazko nota aberatsa bailitzan, nolako atseden gozoa izan behar duen ilobikoak. Poliki eta isilka etorri zitzaidan gogo eta ura, eta luze jo bidezuen erabat argitu zitzaidan arte. Baina azkenean nire espirituak pentsamendu ura beretu zuenean, une hartan bertan, desagertu egin ziren epaileen irudiak, magiaz bezala, nire aurretik. Ezerezean galdu ziren kandela luzeak. Haien sugarrak guztiz itzali ziren. Ilunaren beltztasuna gaineratu zitzaidan. Beheraldi ero zurrunbilotsu batean ziruditen irentsiak sentsazio guztiak, arima adesean bezala. Gero isiltasuna, eta gelditasuna, eta gaua izan ziren unibertsoa. Kordea galdu nuen, baina ez dut alere esango kontzientzia osorik galdu nuenik. Hartatik geratzen zena naiz definitzen saiatuko, ez da deskribatzen ere. Hala ere, ez zegoen dena galdua. Lozorrorik pisuenean. Ez. Eldarnioan. Ez. Korde galtzean. Ez. Heriotzan. Ez. Hilobian bertan ere, ez dago dena galdua. Ez baitago bestela gizonaren zatilezkortasunik. Lozorro sakonenetik atereaz, ametsen baten sare fina urratzen dugu. Hala ere, hurrengo segundoan, hain izan baitzitekeen mea sare hori. Ez dugu gogoratzen amets egin dugunik. Korde gabeziatik bizitzara itzultzean 2 aldi izaten dira. Lehen bizi, adimenaren edo espirituaren zentzuarena. Bigarren, existentzia fisikoarena. Litekeena dirudi, baldin eta, bigarren aldia iritsirik, aurrenekoaren aztarnak gogoratzen baditugu, aztarna horiek atzeragoko leizeko oroitzapenen adierazle gertatzea. Eta leize hori da. Zer da? Nola bereizia ahal izango ditugu, besterik ez bada ere, hango itzalak eta ilobikoak. Baina lehen aldia izendatu dudan horretako aztarnak ez badira nahierara gogoratzen. Hala ere, denboraldi luze baten ondoren, ez altzaizkigu bada beren kabuz etortzen, guk miresmenez nondik datozen galdegiten dugun artean. Kordea inoiz galdu ez duenak nekez aurkituko ditu jauregi bitxiak eta aurpegi harrigarriki ezagunak gauzberoan distiraka. Nekez ikusiko ditu airean egan gehienek ezin sumatu dituzten ikuskari tristeak. Nekez jardungo da gogoetan lore berriren baten perfumeaz. Nekez asaldatuko du haren gogoa sekulan arduratu ez zitzaion musikazko kadentziaren baten esangurarekin. Gogoratzeko ahalegin sarri eta burutsuen artean. Nire arima eroria zen itxurazko ezerezezko egoeraren seinaleren bat antzemateko borrokalatzen artean, izan dira arrakastaren ametsa izan ditudan uneak.
Izan dira aldi labur batzuk, aldi laburrak oso, oroitzapen batzuk erdietxia ahal izan ditudanak, geroztiko arrazoi argitu batek itxurazko oharkabetasun horri baizik ezin zegozkiokeela ziurtatzen dizkidanak. Memoriaren itzal horiek, oso modu lausoan, hartu eta isil-isilik berekin ninderamaten irudi luzeak erakutsi dizkidate, beherantz beti, beherago oraindik, harik eta beheraldiaren azken gabearen ideia hutsak zorabio ezin jasanezko bat gaineratu zidan arte. Oro bat erakusten didate bihotzean nuen izumen lauso bat, hain zuzen ere bihotzaren gelditasun ezoikoagatik. Gauza oro hartzen duen bat bateko igimen falta dator gero. Berekin naramaten haiek. Ura bai jarraigo izugarrizkoa. Beren jaitsieran, mugarik ezaren muga gainditu, eta beren egitekoaren unagarria zatxedetera gelditu balira bezala. Horren ondoren axolagabekeria eta ezetasuna datozkit gogora? Eta, gero, eromena da dena. Gauza debekatuetan diharduen memoriaren eromena. Tupustean etorri zitzaizkidan berriz ere espiritura mugimendua eta soinua bihotzaren mugimendu zalapartaria, eta, belarrietan, haren taupa den hotsa. Eten bat gero, dena hutsa zena. Eta gero berriz hotsa, eta mugimendua, eta ukimena gorputz osora zabaldutako sinurritu sentipen bat. Existentziaren ezaguera hutsa gero, gogoetarik gabea luzaro irauntzuen egoera. Eta gero, guztiz bat batean, pentsamendua, eta ikarazko izumena, eta nire benetako egoeraz jabetzeko ahalegin bizia. Gero, sentikortasunik kezean erortzeko desira handia. Gero arimaren berpizte lehiatsu bat eta mugitzeko ahaleginak, mugitzea lortu nuen arte. Eta orduan epaiketaren oroitzapen osoa, hormetako oihal beltzena, epaiarena, zorabioarena, korde galtzearena. Eta gero, epaiketaren ondoren etorri zen guztiaren ahaztura erabatekoa. Geroak eta ahalegin handiek, modu lainotsuan bada ere, gogora ekarri didaten guztiarena. Artean begiak zabaldu gabean nintzen. Bizkarrez etzandan nengoela sentitzen nuen, eta lokabe. Eskua luzatu nuen, eta astun erori zen gauza eze eta gogor baten gainean. Saiatu nintzen eskua zenbait minutuzan uzten, non ote nengoen eta zertan ote nintzen asmatzeko ahaleginetan. Desiratzen egon arren, enintzen ausartzen begiak zabaltzera. Beldurtu egiten ninduen nire inguruko objektuak gaurrenekoz ikusteak. Ez gauza beldurgarriak ikusteak, aitzitik, ikusteko ezerrez izateak beldurtzen ninduelako. Azkenean, erabateko etsimenez beterik bihotza, bat batean zabaldu nituen begiak. Nire uste okerrenak egiaztatu ziren orduan. Betiereko gauaren ezerezak inguratzen ninduen. Arnasa hartzen ahalegindu nintzen. Iluntasunaren intentsitateak zapaltzen eta itotzen ninduela zirudien. Eraman ezina zen giroaren astuna. Geldi-geldi jarraitu nuen, arrazoitzeko ahaleginetan. Inkisizioaren epaiketa ekarri nuen gogora, eta hartatik abiatuta nire benetako egoeraren berri izaten saiatu nintzen. Iragana zen epaiaren unea. Eta iruditzen zitzaidan denbora luzea joan azela ordudanik. Hala ere, istant batez ere enuen uste izan hila nengoenik. Uste hori, fikziozko liburuetan irakurtzen duguna gorabehera, ez da batere adosten benetako existentziarekin. Baina non eta zein egoeratan nengoen. Hiltzera kondenatuak, banekien, autos dafeetan hilo iziren, eta halakoxe bat izan zen nire epaiketaren gauean bertan. Nire ziegara bidali oten induten berriz, hurrengo sakrifizioa noiz izango, hartarako hilabete asko falta zen arren. Berehalaxe konturatu nintzen ezin zitekeela halakorik izan. Biktimak segituan eramaten zituzten. Areago, nire ziegak, Toledoko kondenatuen ziega guztiek bezala, harrizko lurra zuen, eta argia ez zuten erabat ezabatzen. Halako batean burutazio beldurgarri bateko dola turrustaka jarri zidan bihotzean, eta, une labur batez, soraio geratu nintzen berriz ere. Neure onera etorri nintzenean, kolpetik zutitu nintzen, zuntz guztiak konbultsioz dardarka. Eroaren gisan luzatu nituen besoak kalde guztietara. Enuen ezer sentitu. Hala ere, pauso bat bera egiteko beldur nintzen, hilobi baten hormak oztopo izango nituelakoan. Izerdia tontorka zerien nire poro guztiei, eta anpulu handi hotzetan geratzen zitzaidan kopetan itxatxita. Ez jakitearen agonia jasan ezinezkoa gertatu zitzaidan azkenean, eta arduraz mugitu nintzen aurreraka, luze-luze besoak eta begiak beren zuloetatik atera beharrean, argi izpimeheren bat atzemateko itxaropenaz. Zenbait urrats egin nuen modu horretan. Baina beltza eta hutsa zen oraindik dena. Askeago hartu nuen arnasa. Ageriko gauza zirudien behintzat etzela, neurea, patuetan izugarriena.
Eta orduan, oraindik ere kontu handiz aurrerakan indoala, Toledoko izugarrikerien gaineko ehunka zurrumurru gogoratu zitzaizkidan oldeka. Gauza bitxiak kontatzen ziren ziegez nik beti ipuintzat hartu nituenak, baina bitxiak hala ere, eta ikaragarriegiak berriz esateko, isilka ez bada. Goseak hiltzen utziko al ninduten lurpeko mundu iluntasunezko hartan. Edonolako patua, agian oraindik ere beldurgarriagoa, ote nuen zain. Ondo asko ezagutzen nituen neure epaileak, eta enuen beraz zalantzan jartzen heriotzara kondenatu nindutela, eta ohikoa baino heriotza latzagora gainera. Modua eta ordua ziren arduraz betetzen eta burua galarazten zidaten gauza bakarra. Nire eskuek, luze-luze eginda, aurkitu zuten azkenean oztopo gotor bat. Horma bat zen, harriz egina itxuraz, oso leuna, irristakorra eta hotza. Hormaari jarraitu nion, antzinako zenbait kontakizunetatik ateratako konfiantza falta erneaz mugituz. Bide horrek, nolanahi ere, ez zidan nire presondegiaren neurriak jakiteko modurik eskaintzen. Izan ere, jira osoa egin nezakeen eta, oharkabean, aterean nintzen puntu berera itzuli. Hain zirudien guztiz berdina paretak. Hala bada, inkisizioko aretora eraman nindutenean sakelan eraman labanaren bila hasi nintzen, baina desagertua zen. Nire arropen ordez artile lakarrezko jantzi bat nuen soinean. Labanaren ahoa harrizko paretako arrakala txikiren batean sartzean eukan pentsatua, nire abia puntua markatzeko. Arazo hori, izan, ez zen batere garrantzitsua. Nire irudimenaren nahasmen hartan ordea, ezin gaindituzkoa iruditu zitzaidan hasieran. Jantziaren pusketa bat urratu eta luze-luze jarri nuen angelu zuzenean paretaren kontra. Presondegiaren jira osoa egin eta itzulia bukatzean nahita ez aurkitu behar nuen pusketa hura. Pentsatu, hori pentsatu nuen. Baina enuen kontuan hartu presondegiaren neurria, ezta neure ahultasuna ere. Lurra ezea eta irristakorra zen. Puska batean aurrerantz joan ondoren, halako batean balantzaka hasi eta erori egin nintzen. Nekearen gehiegiak lurrean mantentzen ninduen. Eta, etzanda nengoela, loak laster hartu ninduen. Esnatu, eta beso bat luzatu nuenean, ogi puska bat eta pitxer baturra aurkitu nituen neure aldamenean. Nekatu egia nengoen gorabeera hori ez gogoetan hasteko, baina gogo biziz jan eta edan nuen. Handik gutxira, berriz hasi nintzen presondegiaren itzulia egiten, eta, egina alean, iritsi nintzen azkenean oihal puskara. Erori nintzen arte 55 urras nituen kontatuak, eta beste 58 kontatu nituen berriz ibiltzen hasi nintzenetik. Eta orduantxe iritsi nintzen piltzarrera. Guztira, beraz, 100 urras ziren. Eta, iardako 2 urras kontatuz, kalkulatu nuen 50 iardako jira izango zuela ziegak. Nolanahi ere, angelu asko aurkitu nuen horman, eta, hortaz, ezin asmatu nuen nolakoa izan zitekeen kriptaren forma. Zeren ura kripta zela baino ezin bainuen pentsatu. Helburu zehatzik enuen ez behintzat itxaropenik bilaketa haietan. Baina jakin min lauso batek bultzatzen ninduen jarraitzera. Hormatik aldenduta, itxituraren eremua gurutzatzera deliberatu nintzen. Ardura handienaz mugitzen nintzen hasieran, zeren lurra, ekai gotorrez egina bazirudien ere, zikinagatik baitzen arriskutsua. Azkenean, nolanahi ere, adore hartu, eta urras sendo zabiatu nintzen, eremua ahalik eta lerro zuzenenean gurutzatzeko ahaleginean. Aurreratuko nituen 10 edo 12 urrats, eta hartan zangoen artean trabatu zitzaidan jantziaren urratua. Ura zapaldu, eta auspez erori nintzen. Erorikoaren nahasmenean, enuen berehala antzeman xehetasun harrigarri samar bat, baina, segundo batzuk geroago, eta lurrean erorita nengoela oraindik, nire harreta erakarri zuen. Hau zen. Presondegiko lurraren kontra neukan kokotxa, baina ezpainek eta buruaren goialdeak, itxuraz kokotxa baino beheraxeago egon arren, ez zuten ezer ukitzen. Aldi berean lurrin likatsu batek kopeta bustitzen zidala zirudien, eta onjo ustelen usain berezia iritsi zitzaidan sudurtzuloetara. Besoa luzatu nuen, eta ikaraz konturatu nintzen putzu biribil baten ertzera eroria nintzela? Une hartan ordea enekien zenbateraino zen sakona. Ertzaren azpi-azpiko horma haztatuz, lortu nuen pusketa bat askatzea, eta amildegira erortzen utzi nuen. Segundo asko eman nituen haren oihartzuna entzuten, beherako bidean leizearen alboak jotzen baitzituen harriak. Azkenean entzuntzen nola murgiltzen zen bat batean uretan, eta ondoren oihartzun ozenak etorri ziren. Une hartan bertan ate baten zabaltze lasterraren hotsa zirudiena etorri zen nire gainetik, eta ura bezain ate iste bizkor batena. Aldi berean argi izpime baten distira bere izi zen ilunean,
eta agertu bezain azkar desagertu zen. Garbi ikusi nuen niretzat prestatua zuten patua, eta neure burua zoriondu nuen, istripuaren une egokiari eskerri egin ahal izan niolako. Erori aurretik beste urras bat egin, eta munduak geninduen gehiago ikusiko. Eta inkisizioari buruzko istorioetan nik hain fantasiazko eta fribolotzat jo nuen bezalako zen itzuri berria nuen heriotza. Haren tiraniaren biktimentzat, bazen heriotza mota bat erstura fisiko beldurgarrienez betea, baina bazen beste bat ere, izugarrikeria moralare iguingarriagoak zekartzana. Azken heriotza horretarako nengoen nigordea. Sufrimendu luzeen ondoren hain nituen nerbioak jota, non neure bozaren beraren soinuak dardarka jartzen baininduen, eta, hortaz, edozein alderditatik begiratuta ere, subjektu guztiz egokia bihurtuta nengoen zain nituen torturatarako. Burutik oinetaraino dardarka, aztamuka egin nuen atzera hormarainoko bidea, deliberaturik nahiago nuela han hilputzuetako izugarrikerien arriskupean jarri baino, putzu bat baino gehiago marrazten baitzuen nire irudimenak, presondegiaren leku desberdinetan jarriak. Bestelako gogo egoera batean egonez gero izango nuen kemenik haietako leize batean murgilduz nire miseriak behingoan bukarazteko. Baina koldarretan koldarrena nintzen ni une hartan. Era berean ezin ahaztu nuen putzu haiei buruz irakurri nuena, alegia, bizitzaren bat bateko iraungitzea etzela haien helburu ikaragarrietan sartzen zen gauza. Ordu askoan eduki ninduen esna espirituaren asaldurak. Baina azkenean lokartu nintzen ostera ere. Esnatu ondoren, aurreko aldian bezala, ogi puska bat eta pitxer baturra aurkitu nituen aldamenean. Egarri kiskalgarri batek itotzen ninduen, eta zurrutada batez hustu nuen edontzia. Drogaren bat eduki behar zuen. Izan ere, edaten hasi, eta guztiz logaletuta sentitu bainintzen. Losakon batek hartu ninduen berehala, heriotzarena bezala koloak. Zenbat iraun zuen, hori ez dakit. Baina, begiak berriz zabaldu nituenean, ikusgai ziren nire inguruko gauzak. Distira sulfuroso bati esker, hasieran nondik zetorren jakiterik izanen nuen arren, presondegiaren neurria eta itxura ikusi ahal izan nituen. Oso nahastuta ibilia nintzen neurri kontuan. 25 yarda baino gehiago ez zuen hormen itzuli osoak. Zenbait minutuz alferreko ardura sortu zidan datu horrek. Alferrekoa, izan ere. Zeren, nire egoera hartan, zerk izan zezakeen bada garrantzi gutxiagorik presondegiaren neurriak baino. Baina nire espirituak ardura harrigarria jartzen zuen uskerietan, eta neurketan zerrakatxe egin ote nuen jakiten saiatu nintzen. Azkenean argitu zitzaidan egia. Esplorazioko lehen ahaleginetan, 52 urras kontatu nituen erori nintzen unea arte. Oihal pusketatik urras batera edo bira egon behar nuen orduan. Hortaz, ia osorik egina nuen presondegiaren itzulia. Gero lo geratu nintzen, eta esnatzean, lehen egindako bide beretik joan nintzen ostera ere. Horregatik uste izan nuen itzulia benetan zena baino 2 bider handiagoa zela. Gogoaren asaldurak ez zidan konturatzen utzi ezkerrean nuela horma itzulia egiten hasi nintzenean, eta bukatzean berriz eskuinean. Nahastutan enbilen, orobat, itxituraren formari zegokionean. Bidea aztamuka bilatuz, angelu asko aurkitu nuen, eta hartatik atera nuen lekua formaz oso irregularra zela? Izan ere, hainbaita indartsua letargiatik edo lozorrotik esnatzen denarengan iluntasun erabatekoaren eragina. Sakonune txiki batzuk besterik ez ziren angeluak, edo horma zuloak, tarteka ipiniak. Presondegiaren forma karratua zen oroar. Nik harria zela uste izan nuena burdina zen, edo beste metalen bat, xafla handietan ipinia, eta haien joskurek, edo loturek, sortzen zituzten sakonuneak. Itxitura metalikoaren gain osoa zirriborroez beteta zegoen, fraideen sineskeria zitalak sorrarazitako irudi gorrotagarrietan azkagarriez. Deabruen irudi mehatxuzkoek, ezurdurek eta beste imagina are beldurgarriagoek estaltzen eta desitxuratzen zituzten paretak. Mustro haien formak kaski ongita xututa zeudela ikusi nuen, baina koloreak lausotuak eta galduak zeuden, giro eze batek eraginda edo. Konturatu nintzen alaber lurra harrizkoa zela. Salbatu berria nintzen putzu biribilaren barailak logalez bezala zabaltzen ziren ziegaren erdi-erdian. Baina beste putzurik ez zegoen presondegian. Hori guztia lauso samar ikusi nuen, eta ahalegin handiak eginda. Lozorroan nengoen artean zeharo aldatu baitzen nire egoera. Oraingoan ahoz gora nengoen, luze etzanda zurezko egitura moduko baten gainean. Egitura hari estu lotuta nengoen, gerriko baten antzeko xingola luze baten bitartez. Xingolak, itzuli asko eginez,
zango besoak eta gorputza inguratzen zizkidan, eta burua bakarrik uzten zidan libre, eta baita ezkerreko besoa ere, ozta-ozta, egin ahalean, aldamenean neukan lurrezko platereko janaria hartzeko moduan. Ikusi nuen, guztiz izuturik, pitxerra kendu zidatela. Guztiz izuturik diot. Egarriak itotzen bainengoen. Nire egarria piztea zen nonbait torturatzaileen asmoa, haragi min-mina baitzen platerean zegoen janaria. Gora begiratuz, nire presondegiko sabaia aztertu nuen. 30 edo 40 bat oin altu zen, eta alboetako hormen modu berean zegoen eraikia. Hango xafletako batean ageri zen irudi guztiz berezi batek zur eta lur utzi ninduen. Denbora irudikatzen zuen, normalean egin ohi den moduan. Baina, segaren ordez, begiratu arin batean pendulu handi bat zirudien azeraman eskuan, antzinako erlojuetan ikusi ohi ditugunak bezalakoa. Arreta handiagoz begiratzera bultzatu ninduen zerbait bazuen, nolanahi ere, makinaaren itxurak. Zuzenean gora begiratu nuenean, zeren nire gainean baitzegoen. Mugitzen ikusten nuela iruditu zitzaidan. Ondorengo unean egiaztatu egin zen nire irudipena. Itzulia laburra zen, eta, jakina, motela. Zenbait minutuz ari begira egon nintzen, ikaraz edo, baina harrimenez gehiago. Mugimendu aspergarri ari bea egoteaz nekatuta, gelako beste gauzetara begira jarri nintzen. Hotsarin batek hartu zuen nire arreta, eta, behera begiratuta, arratoi izugarri batzuk ikusi nituen lurra zeharkatzen. Putzutik atera berriak ziren, zeina ozta-ozta nire eskuinean ikusten bainuen. Begiran engokien arren, saldoka ateratzen ziren arratoiak, presaka, begi gosetiez, haragiaren usainak erakarrita. Ahalegin handiak egin behar izan nituen plateretik uxatzeko. Joango zen ordu erdi edo, ordu bete ere bai agian. Ezin bainuen denbora zehaz neurtu. Ostera gorantz begiratu nuen arte. Ikusi nuenak nahastu eta guztiz harritu ninduen. Ia iarda batez handitua zen penduluaren ibilbidea. Horren ondorioz, lastertasuna ere askoz handiagoa zuen. Alabaina, gehiena asaldatu ninduena nabarmen jaitsi zelako ideia zen. Konturatu nintzen nolako izuaz esan beharrik ere ez dago altzairu distiratsuzko ilargi erdi batez osatua zela penduluaren behealdea, eta oin bat inguru luze zela mutur batetik besterako distantzia. Muturrak goraka zeuden makurtuak, eta argi zegoen bizarra mozteko labana bezain zorrotza zela azpiko ertza. Orobat bizarra mozteko labana bezala, penduluak trinkoa eta astuna zirudien, eta ertzetik gora mehetu egiten zen, goiko egitura sendo eta zabaleraino. Brontzezko zurtoin astun bati zegoen lotua, eta airean kulunkatzean txistu egiten zuen tresna osoak. Ezin nuen jada batere zalantzarik egin fraideen torturarako trebetasunak niretzat prestatua zuen etorkizunaz. Ondo asko zekiten inkisiziokoek ezagutzen nuela putzua ni bezalako uko egile setatientzat prestaturiko putzua. Putzua, infernuaren ikurra, esamesek ziotenez zigor guztien azken tulea zen hura. Istripu batek libratu ninduen putzu hartan erortzeaz, eta banekien ustekabea, edo estirano arkabean erortzea, osagai garrantzitsua izaten zela espetxeko heriotza haietako bitxikerietan. Enintzen erori, eta deabru haiek ez zuten jadanik ni amildegian murgilarazteko asmorik. Eta horregatik, ez baitzegoen beste irtenbiderik. Bestelako suntsipen bat, lasaiagoa, neukantzain. Lasaiagoa. Nire hiltzorian, irribarre egitekotan egon nintzen hitz horren halako erabileran pentsatu nuenean. Zertarako eman heriozkoak baino izugarriagoak izan ziren ordu luze haien berri. Altzairuaren zabudurundiatsuak kontatzen eman nituen ordu haiek, zertarako aipatu. Ontza-zontza, mantxo-mantxo, urteak ziruditen tarteen ondoren bakarrik sumatzen zen jaitsialdian, behera zetorren pendulua, eta beherago. Egunak igaro ziren egun asko ere igaro bide ziren harik eta penduluaren arnasa garratza hain gertu pasatzen zitzaidan arte non haize egiten zidala irudi baitzuen. Altzairu zorrotzaren usaina sartzen zitzaidan sudurrean. Errezatu egin nuen, zeruak ere nekatu nituen errezoka lasterrago jaiz zedin. Guztiz erotuta, burua zimitarra beldurgarriaren pareraino jasotzeko ahaleginean aritu nintzen. Eta gero bat batean lasaitu, eta haur bat litxarreria bitxi bati bezala geldi-geldi geratu nintzen heriotza distiratsuari irribarreka. Sorgortasunezko beste tarte bat etorri zen gero. Laburra izan zen. Zeren, berriz piztu nintzenean, penduluararen beheraldi nabarmenik ez bainuen sumatu. Baina tarte luzea ere izan zitekeen. Ondo asko bainekien bazirela nire lozorroa zo hartzen ziren deabru batzuk,
eta bere nahierara eten zezaketela penduluaren balantza. Berriz neure onera etorri nintzenean, gainera, arrunt gaizkiturik eta ahul sentitu nintzen, ezin adierazizko moduan ondoezik, ahuleria luze baten ondorenean bezala. Baina hiltzori hartan ere jana desiratzen zuen gizanaturak. Egina almingarri ez, lokarriek uzten zidaten eraino luzatu nuen ezkerreko besoa, eta arratoiek utzitako apurrak neureganatu nituen. Haietako bat ezpainen artean jartzen ari nintzela, pozezko, itxaropenezko pentsamendu bat, erdizka taxutua, bururatu zitzaidan bat batean. Baina zer zerikusi nuen nik itxaropenarekin? Esan dudan bezala, erdizka gauzatutako pentsamendua zen. Horrelakoak asko izaten baititu gizonak, inoiz osatzen ez direnak. Sentitu nuen pozezkoa zela, itxaropenezkoa? Baina sentitu nuen halaber gauzatua hala suntsitu egintzela. Alferrik saiatu nintzen osatzen, berreskuratzen. Sufrimendu luzeek ezabatuak zituzten ia osorik nire adimenaren ohikoa ahalmenak. Ergela nintzen, inozo hutsa. Penduluaren zabua angelu zuzenean zetorren nire gorputzari buruz. Ikusi nuen bihotzaren aldea gurutzatzeko xedeaz pentsatua zegoela ilargi erdia. Nire jantziaren oihala urratuko zuen. Atzera itzuli eta berriz urratuko zuen. Eta berriz. Eta berriz. Altzairuak egiten zuen ibilbidearen luzera ikaragarria alde batera utzita ere. 30 bat oin edo gehiago. Eta orobat bartezturik beheraldiaren bortiztasun txistukaria, burdinazko horma haiek berak pitzatuko zituena, zenbait minutuz nire jantzia urratu besterik ez zuen egingo. Eta eten bat egin nuen pentsamendu horretan. Enintzen ausartzen ideia hori baino arantzago joaten. Arreta egoskor batez aritu nintzen ura hausnarketan ari nintzela, altzairuaren beherakada hantxe geraraziko banu bezala. Ilargi erdiak oihala urratzean egingo zuen hotxean gerarazi nuen neure burua, oihalaren igurtziak nerbioetan eragiten duen larritasun horretan. Halako fribolitateen gainean hausnarrean aritu nintzen, hozkiak hortzak erabat hartu zizkidan arte. Behera, etenik gabe zetorren behera. Plazer zoroa sentitu nuen beherantzko lastertasuna eta albokakoa parekatzean. Eskuinera. Ezkerrera. Urruti, zabal, espiritu madarikatu bat bezala intzirika. Bihotzeraino, tigrea bezala urratsi silaz. Aldizka barre egiten nuen eta aldizka marru, ideia bat zein bestean nagusitu. Behera. Ziur, bai, nekerik gabe behera. Nire bularretik hiruaz betera mugitzen zen. Gogor borrokatu nintzen, amorratuta, ezkerreko besoa libratzeko. Ukondotik eskuraino bakarrik neukan libre. Ahalegin bizian, ondoan nuen plateretika oraino luzan ezakeen, baina ez urrunago. Baldin eta ukondoaz gaineko lokarriak hautsiko banitu, besoa jaso eta saiatuko nintzen pendulua gerarazten. Ura eta elur jauzi bat geraraztea, gauza bera ziren ordea. Behera. Etenik gabe orain ere. Ezinbestean behera orain ere. Arnas estuka eta askatzeko lehian hasten nintzen penduluaren zabu bakoitzean. Ezin adierazizko etsipen eta larritasunaz jarraitzen zieten nire begiek penduluaren atzera eta aurrerako mugimenduei. Espasmoka isten zitzaizkidan betazalak beheraldi bakoitzean, heriotzak katxedena ekarriko zidan arren, eta nolakoa, ai? Baina nerbio guztiak dardarrikaretan jartzen zitzaizkidan pentsatzen nuenean zeinen arina izango zen aizkora zorrotz, distiratsu ura neure bularrean sarraraziko zuen makinaren mugimendua. Itxaropenak ematen zidan dardar egiteko adorea, kuzkurtzeko kemena. Itxaropena zen, oinaze estiran gailentzen den itxaropen hori, inkisizioaren lehotzetan ere heriotzara kondenatuei belarrira mintzatzen zaiena. Ikusi nuen beste 10 edo 12 zaburen ondoren altzairuak nire oihala ukituko zuela, eta horretazo hartzean etsipenaren baretasun trinkoak hartu zidan bat batean espiritua. Aurreneko aldiz ordu askoan, edo egun askoan behar bada, pentsatu nuen. Biltzen ninduen zerrenda edo xingola pieza bakarra zela bururatu zitzaidan. Bakarra zen lotzen ninduen lokarria. Altzairuaren irtenunearen lehen ukituak, xingolaren edozein gunetan gertaturik ere, ebaki egingo zuen, eta ezkerreko eskua erabiliz askatu ahal izango nuen gorputzetik. Baina, kasu horretan, bai beldurgarria altzairuaren gertutasuna? Zeinen hilgarria borrokaldirik laburrenaren emaitza. Baina nola ez hartu aukera hartaz torturatzailearen morroiak, ez ote zuten kasu horretarako ezer prestatu. Penduluak egin beharreko bide beretik gurutzatuko ote zuen xingolak nire bularraldea. Nire itxaropen eskas eta itxuraz azkena galtzeko ikaraz, bularraldea ikusteko moduan jaso nuen burua. Norantzko guztietan biltzen zituen xingolak nire gorputz adarrak eta enborra,
altzairu suntsitzaileak egin beharreko bidekoan izan ezik. Ez al nuen burua atzera erortzen utzi, hantxe gogoratu zitzaidan, hobeto ezin deskribatu dezakedan askapenaren ideia erdi osatu hura, lehenago aipatu dudana, haren parte bat bakarrik baitzebilkidan buruan bueltaka janaria nire ezpain erresuminduetara jaso nuenean. Oraingoan ordea pentsamendu osoa zegoen anaula, justu zentzuzkoa, justu zehatza, baina osoa hala ere. Etsipenaren indarraren laguntzaz, hura betetzera jarri nintzen berehala. Ordu asko zeramatzan etzanda nengoen zureriaren inguruak karratoiez bete-betea. Arratoi basatiak ziren, ausartak, goseak amorratuak. Nire gelditasunaren zain baleude bezala distiratzen zuten nire gainean haien begi gorriek, beren harrapakin noiz bihurtuko. Nolako janaritara? Pentsatu nuen, ohitu ote dira putzuan. Janak zituzten, nire kontrako ahalegin guztiengatik ere, platereko eduki guztiak, apur batzuk izan ezik. Oharkabean ia, eskuari eragiten nion, plateraren gainean etengabe atzera aurrera eginez. Baina, azkenean, beti bateko mugimendu oharkabear kasi erantzuen eragina galdu zuen. Gose izugarri hartan, piztiek katzetan hiltzatzen zizkidaten sarritan beren hortz zorrotzak. Geratzen ziren haragi oliotsu eta minaren apurrak hartu, eta osorik igurtzi nuen xingola, heltzen nintzen lekuraino. Gero, eskua lurretik jasota, geldi geratu nintzen, arnasari eutsiz. Hasieran animalia gosetuak kikaratu egin ziren aldaketarekin, mugimenduaren etetearekin. Atzera egin zuten gero, larriturik. Askok putzuaren babesa bilatu zuten. Baina une batez bakarrik. Enuen alferrik gogoan hartu haien gose izugarria. Mugitu gabe jarraitzen nuela ohartuta, bat edo bi zureriara igo ziren, ausartenak, eta usain egin zioten xingolari. Oldarraldi orokor baten seinalea izan zen nonbaitura. Oste freskoak zetozen presaka putzutik gora. Zurari heldu, ura gainditu eta ehunka etorri zitzaizkidan gainera. Penduluaren mugimendu neurtuak etzien inolako trabarik egiten. Haren kolpeak saihestuz, saldoka biltzen ziren janari zigurtzitako xingolan. Eztarriaren gainean bihurritzen zitzaizkidan. Nire ezpainak bilatzen zituzten haien ezpainotzek. Pisuak itotzen ninduen, gero eta handiago. Munduak izendatzen ez dakien nazka batek puztu zidan bularra, eta izoztu zidan, eze eta astun, bihotza. Baina beste minutu bat igaro, eta banekien hartan bukatuko zela borroka. Argi antzeman nuen hasia zela lasaitzen lokarria. Banekien leku batean baino gehiagotan egongo zela ordurako hautsia. Gizatiarra baino gehiago ere bazen erabakitasunaz, geldirik jarraitu nuen. Enituen kalkuluak erratu, enuen ura guztia alferrik pairatu. Azkenean libre nengoela sentitu nuen. Xingola guzti zurratua zegoen, gorputzetik zintzilik neukan. Baina bularraren gainean neukan ordurako pendulua. Jantziaren oihala zatitu zuen. Ebaki bat egin zuen azpiko atorrean. Beste bi bider kulunkatu zen, eta oinazezko sentipen zorroz batek hartu zizkidan nerbio guztiak. Iritsia zen ordea iesaren unea. Eskuari eragin nion, eta kanpora oldartu ziren nire askatzaileak. Mugimendu sendo batez arretazko, albokako, atzerantzko mugimendu motel batez, xingolaren loturatik apartatu nintzen, zimitarraren helmena baino arantzago. Une hartan behintzat, libre nengoen. Libre. Eta inkisizioaren eskuetan. Ez al nintzen izumenaren egurrezko ohe hartatik presondegiko lur arrizkora atera, etentzen infernuko makinaren mugimendua, eta sabaraino goratzen ikusi nuen, indar ikusezin batek eraginda. Etsipenez gogoratu beharreko irakaspena izan zen hura. Nire mugimendu oro behatzen zuten, ez zegoen dudarik. Libre. Itzuri berria nintzen tortura modu bateko heriotzatik, eta heriotza bera baino okerragoa izango zen beste tortura baterako gordetzen ninduten. Pentsamendu horin erabilela buruan, larrituta begiratu nuen preso nindukaten burdinazko esietara. Ezoiko gauzaren bat aldaketaren bat, hasieran zehaztasunez ezin antzeman izan nuena. Gertatua zen gelan, argi zegoen. Zenbait minutuz, abstrakzio ameslari eta dardartietan galduta, alferrik saiatu nintzen ideiaren bat osatzen. Orduan ikusi nuen, aurreneko aldiz, zein zen gela argitzen zuen sufre argitasunaren jatorria. Zabalean azbete erdi edo izango zuen arrakala batetik zetorren. Arrakala hura, hormen oinarrian barna, presondegi osora luzatzen zen, eta era horretan lurretik banaturik ikusten ziren hormak, eta halaxe zeuden gainera. Saiatu nintzen, baina alferrik noski, irekiduratik zerbait ikusten. Berriz zutitu nintzenean,
bat-batean argitu zitzaidan gelako aldaketaren misterioa. Esan dut lehen, hormetako irudien marrak kaski zehatzak ziren arren, koloreek nahasiak eta lausoak ziruditela. Kolore horiek distira harrigarri eta guztiz indartsu bat ematen zieten oraingoan irudi mamuzko eta deabruzko haiei, gero eta distira indartsuagoa, nireak baino nerbio sendoagoak ere ikaratuko zituzkeena. Deabruzko begiak, bizitasun basati eta heriozko batez, begira neuzkan milaka lekutatik, lehen batere ikusten etzen tokietatik, eta nire irudimenak gauza irreala bailitzan ezin ikusi zuen su baten garrozarraz distiratzen zuten. Irreala. Arnasa hartzean sudurtzuloetara iristen zitzaidan eta burdin gorituaren lurrina. Usain itogarri batek betetzen zuen nire kartzela? Gero eta distira sakonagoa zuten begiaiek, nire oinazei erreparaka denak. Gorrimin biziago batek hartu zituen izuzko irudi odoltsuak. Arnas estuka hasi nintzen. Albetan nengoen. Ezin nuen nire torturatzaileen asmo ez dudarik egin. Ai, gupidagabeak. Ai, deabruzko gizon madarikatuak. Metal distiratsutik gelaren erdira egin nuen jauzi. Suzko suntsitze berehalakoaren pentsamendua nuela gogoan, baltsamoa bezala iritsi zitzaidan arimara putzuaren oztasunaren ideia. Bizkor inguratu nintzen heriozko ertzera. Behera zuzendu nuen nire begiratu nekatua. Sabai piztuaren argitasunak ikusgai bihurtzen zituen zokorik ezkutuenak. Hala ere, zoramenezko une batez, nire espirituak juko egin zion ikusten nuen ura ulertzeari. Azkenean, indarrez, egina alean, ulermenak bidea zabaldu zuen nire hariman, nire arrazoi dardartian kiskalili zen. Oi, zein bozekura adierazi. Ura izua. Edozer gauza, baina hori ez. Intzirika aldendu nintzen ertzetik, eta, negar saminez, esku aurretan ezkutatu nuen aurpegia. Berotasuna laster areagotu zen, eta putzura begiratu nuen ostera, sukarrak jota bezala dardarka. Bigarren aldaketa bat gertatua zen gelan, eta aldaketa hura, argi eta garbi, formari zegokion. Lehen bezala, alferrik zen orduan erean gertatzen ari zena berehalakoan asmatzen edo ulertzen ahalegintzea. Baina enintzen luzaroan zalantzan egon. Nire bi esaldien ondoren lasterrago zetorren inkisizioaren mendekua, eta izuaren erregek ez zuen denbora gehiago alferrik galduko. Lehen karratua zen gela. Konturatu nintzen zorrotzak zirela orain burdinazko angeluetako bi, eta, hortaz, kamutsak beste biak. Desberdintasun beldurgarri hura azkar ari zen handitzen, zarata isil, marru antzeko batez. Une batean gelaren forma erronboarenera aldatu zuen. Baina aldaketa etzen hartan geratu eta nik ere enuen espero ez desio hartan geratzerik. Besarkada bat ere emango nien horma gorri haiei, betiko bakearen ikur. Heriotza. Esan nuen, edozein heriotza, baina ez putzukoa. Inozo galanta. Ez al nintzen konturatzen ni putzura bultzatzea zela burdin goriaren helburua. Pairatuko ote nuen kiskaltzea. Baina, ura pairatuko banu ere, nola eutsi bultzadari. Kamutsago eta kamutsago zetorren erronboa, begiratzeko astirik ere uzten ez zidan lastertasunaz. Erdialdea, jakina, ura baitzen zabalerarik handiena, amildegi irekiaren gainera zetorren. Atzera egin nuen, baina isten ari ziren hormek aurrerantz bultzatzen ninduten. Azkenean ez zitzaion geratu nire gorpuz kiskali bihurrituari oin batere jartzeko lekurik presondegiko lurrean. Enuen borrokan jarraitu, baina etsipenezko deiadarro zen, luze eta atzeneko batean aurkitu zuen ustubidea nire arimaren agoniak. Sentitu nuen balantzakan indoala ertzera. Begiak kapartatu nituen. Giza ahotsen zaratana hasia entzuntzen. Trompeta askoren soinu ozena. Milaka trumoiren kirrinkalatza. Atzera egiten zuten hormak iskalgarriek. Beso luzatu batek heldu zion nireari, kordea galduta zuloan amiltzen ari nintzen unean. Lasalle generalaren zen. Toledon sartu berria zen frantses armada. Etsaien eskuetan zegoen inkisizioa.